Erreportajearekin lehenengo pausua 2000 urtean eman genuen bezalaxe eman nahi dugu. Gabriel Arestiri eskainitako erreportaje batekin. Bi zatitan dago egina, gaur ikusiko dugu lehenengoa eta gaur 8 bigarrena. Orduko hartan, Miele Lustondo eta Kirmen Uribe ziren erredakzioan, Iker Trebiño errealizazioan eta Martin Ibarbia produkzioan. Euren lan bikain bada gaur dakarguna eta datorren astean esan bezala jarraituko duguna. Ea zer iristen diozuen. 1975 urtea zen, diktaduraren azkeneko urtea, eta baita Arestiren heriotzarena ere. Euskal poeten biltzar bat antolatu zen Zarautzen, Lizardiren omenetan. Ez zuten Aresti gonbidatu. Antolatzaileek espainolistatzat jotzen zutelako antza. Garaiko euskal poeta entzutetsuenak eta baita hasiberriak ere bildu ziren bertara. Lekuona eta Gandiaga, Patxi Zabaleta eta Juan Mari Irigoyen. Mahai inguru bat ere izan zen Lizardik hainbat poeten obran izandako eraginaz. Hartan, publikoaren atzeko aldean Gabriel Aresti agertu zen. Angel Zelaieta zuen ondoan. Mahaira hurbil zedila eskatu zion moderatzaileak, zer kontatu asko zeukala eta Lizardik bere obran izandako eraginaz. Arestik ezetz, entzule gisa hurbildu zela. Gero, etorri bezala alde egin zuen, isilik, bakardadegia osoan. Handik hilabete doira hil zen. 74ean zela esango nukenik hitzaldi bat, mahai inguru bat zegoen poesiari buruz Lizardi gai hartuta Zarautzen. Orduan mahai inguru hartatik nik uste dut Andu Lertxundi izan zela mintza zedila mesedez Gabriel Aresti publikoaren artetik. Orduan dano jiratu ginen eta ezagutu genuen orduan Gabriel Arestian zegoen, zutitu zen. Eta lan handia izan zuen euskeraz hitz egiteko. Gure adiskide Aresti ez zegoen ara deitua, eta guk esan genuen baina gurekin etorri nahi zuen Zarautzera, joan ginen bere emaztea eta danok, eta han antolatzailea konturatu egin ziren bizkor Arestian zegoela, eta orduan deitu zuten mahaira, altxatu zuten gora eta bar, baina Aresti ordurakoia osasunez oso makal zegoen, eta handik itzulia gogorra izan zen, ze sufritzen ikusten genuen gizona. Gauza zelaiak, errezak, edonork konprenitzekoak esan behar ditut. Azalduko naiz Bizkaiko gizonik tontoena, baina hala ere atzamarra ez dik, inork ahoan sartuko. Ez da usartuko listoa. Sasoi hartan ni neuke 18 urte inguru izango nituzkeen eta behin Euskaltzaindira joan nintzen eta hain aurkitu nituen bai Gabriel Aresti eta bai Alfonso Irigoyen biak elkarrekin. Eta haiekin hizketan hasi nintzen, zera euskara batua zela eta etzela, ni ez nengoen oso konforme sasoi hartan, eta haiekiko elkarrizketan hasi zen bion artean hainbat urtetan zeiraun zuen adiskidetasuna. Zuzen oroitzen banaiz, 71ean ezagutu nuen eta Kepa Enbeitaren bitartez. Kepa Enbeita, bizkaitarra, berak ezagutzen zuen hobeto momentu hartan Bizkaiko euskalzaleen mundua. Eta baita ere ezagutzen zuen Gabriel Aresti. Kepa etzen oso poesia zalea eta orduan nerekin harremanetan jarri zuen Gabriel Aresti. Hori izan zen 71ean. Eta nire lehenengo harremanak izan ziren hain zuzen Gabriel Arestiren poesiak eta berak itzuli zituen poesia batzuk ere Arantzazuko irratitik emateko. Niretzako hasieran, jakina, holako Arestilako gizon importante bat ezagutzea oso gauza. Eta orduan nik uste aprobetxatu nintzela pixkate Gabriel Aresti zentzu poetiko oso handia zaukan, baina belarri eskas xamarra eta orduan kantatu nizkion kantu horiek eta berako oso gustukoak izan zituen, nire uste gaberako, eta orduan hasi ginen hola harremanetan eta nik ematen dituen kantalditan bera azaltzen zen, eta orduan hasi ginen pixkat eta nik konturatu nintzen horre bat zegoela
asko ataratzerik, eta hasi ginen ia egunero elkarrekin egoten da kantua prestatzen, eta gero gure harremana gehien batetzen profesionala izan, ez? Lagun gisa elkarrekin egoten ginen egunero bere etxean beti bat. Emazurdia jointzen lurraren erdira, obreen esperantzak benetan zer dira, ama urrikariak halazinan erran, esperantza guztia hil zirela gerran, baina inoren zorrik ez du nordainduko, eure etorkizunak dituna painduko. Aresti Bilbon bizi da, Arestiren orduko harremanak asko eta asko dira, orduko esango nuke gizarte arazo ez da arduratzen diren jendearekin. Ez da ahaztu behar bai Gabriel Aresti eta bai gure belaunaldi guztia eboluzioa handi bat egin beharra izan duen pertsonak izan garela. Gabriel Aresti ideal abertzale klasikoenetatik dator, jeltzaleenetatik dator, eta katolizismo oso estu batetik dator. Eta evoluzioa handi bat egin zuen, evoluzio importantea dau, askatasun bidean egin zuelako evoluzio hori. Orduan, bere idealak ere aldatuz joan ziren, ideal eta hitz egiterik baldin badago behintzat, bere ideiak eman dezagun, eta baina bere sentimentuak beti berdinak gelditu ziren. Bere herria, bere hizkuntza batez ere maitatu zuen, justizia eta askatasuna maitatu izan zituen beti. Gorria, revoluzionarioa eta hola, ez? Eta nik uste berazala oso gizon morala, ez? Behin galego festa bat zegoen Barakaldon eta han joan ginen, Edorta Jimenez eta biok, euskal idazleen ordezkari gisa edo, eta bertako zentro galegoan, liburutegian, plaka bat zabaldu zen Gabriel Arestiren omenez. Gabriel askotan joaten zen ara irakurtzera eta idaztera, eta orduan han zegoen galego batek galdetu zigun ia zergatik joaten ote zen Gabriel Barakaldoko zentro galegora. Eta orduan erantzun genion, ez bere behar bada, ez bere herriak eta ez berak bere buruari eman ahal izan ziotela behar zuen bakea. Eta behar bada horregatik joate zela eta horregatik askotan egiten zuela mehatxu galego egingo zela eta halako fijazio bat zaukan. Behar bada Euskal Herrian aurkitzen ez zuen Arkadia hori Galizian aurkitu zuen berak, Euskal Herriko Galizian. Jainkoak ez dezala nahi, Bilboko karrika bat nire izenik eman dezaiotela. Ez dut nahi bizargile ordi batek esan dezala, ni Arestin bizi naiz, anaiaren koinata nagusiarekin, badakizu, maingua. Batzutan esan zaharrak erratzen dira. Pentsatzen dut nire izena nire izana dela, eta ena izela ezer ez bada nire izena. Berak asko irakurrita zeukan, hori esaten du jendeak, eta uste dut horrela dela, Nietzsche. Eta Nietzschek esaten du bere buruaz, bera ez dela pertsona bat, bera dela turmoi bat. Eta uste dut hori zela Aresti, turmoi bat bezala. Eta behar bada turmoi bat zan izatez, baina baita ere pixka bat teatroara egiten zuen turmoi horrekin. Nik adizkide bezala ezagutu nuen, beste batzuk etsai bezala ezagutu zuten, beraz denetik zeukan. Oso giro eskaza zegoen, eta gainera eskaza zegoen euskal kulturaren munduan ere, ez? Arestik eta berak bultzatutako generazioak markatzen du nolabait ere, eta beren inguruan sortzen den gazteri berriak markatzen du eten bat nazionalismoan bertan ere, eta euskal kulturaren martxa hortan dudarik ere gabe, ez? Eskribitzen badaustatu badakizu nonagoa, infernu labanagoan deaburuaren ahoa. Maradikatu gintuen manera ezagunea, xaxoginen egunean eta kantatzen dugunean. Egarriek enduteko daukedaz mila edurte, baso bete metalurte
Bai, Aresti hori Michelenak idatzi du, kaletarra da, Bilbon jaioa da, Bilbotar aurkezten du bere burua, oro har, eta berak ez du ezagutu ere egiten kaleko mundutik aparte, baserriko mundua ez du ezagutu ere egiten. Behin, egon ginen Zuberoan, eta gelditu ginen landa baten muturrean, eta landaren erdi-erdian ikusten zen kastaina arbola handi bat, oso dotorea, da nik esan nion, ze kastaina dotorea, eta esan zidan, hori kastaina da? Ez zuen ezagutzen, Larrabetzun beste baten egon ginen, hortua zegoen alboan da porruak edartu datu esan nion da, horre dira porruak, ez zuen ezagutzen Bilboko kaletik kanpora ezer, beraz kaletarra zen. Aresti persona humoretsua zen. Eta jendeak bestela uste bazuen ere oso abertzalea. Maiz gu iparraldera joaten ginean Txillardegirekin eta iparraldeko euskaldunekin bilerak egitera euskararen batasunaren inguruan. Gogoan dut oso ondo gogoan, muga pasatzen genuenean Hendaiako zubia pasatzerako alegia Espainiako poliziaren kontrola iraganda gero Gabrielek beti gauza bera egiten zuela. Eskua ukabila gora altxatu eta gora euskadi askatuta botatzen zuen indarra ondiza. Orain behintzat zerbait esan dezakegu sabi erresten zidan. Baskonia, Krutwigen liburua agertu zenean, niretzat sorpresa bat izan zelako. Gizonak eraman zuen emozioa, neure emozionatu ninduen. Nolabait hartu zuen liburua Bilbon, irakurri zuen eta bere entusiasmoan etorri zen Arantzazuraino liburuarekin, esanez, ura zela gauzarik importanteena, Gernika bombardatu zenez gero eta olako hizkuntza batean. Nik uste Arestik berak ere, hain moral zorrotzekoa zen eta gaina hain garai zail haietan ez, asko eskatzen ziola bere buruari eta bere inguruari, hori alde batetik eta bestetik nik uste gizon poeta bezala ere oso gizon sentibera zala, eta gauza bi horiek eta hain moral zorrotza eta hain sentiberatasuna handia izanik horregatik sufritu zuen, hainbeste asko sufritu zuen. Nik uste lastima izan zala, guk ezagutu izan duen beste garaiak ez ezagutzea, ez? Beste urte hauek bizi izatea asko gehiago disfrutatuko zuelako, ez? Hiltzen naizenean egonen da nire lauzaren gainean eskribu hau. Hemen datza, Gabriel Aresti segurola. Goian bego. Pérez y López, marmolistas, Derio. Bakarrik hil zinen Aresti, hil bakarrik. Barkazioa eskatu gabe, zeure koplak zuhurtu gabe. Eskertzen dizugu bakea eta gerra bereizteko baliatzen etzaigun zeure kriselu itzalia. Orain egia esatea ez baita aski. Orain edertu egin behar da. Saldu. Eskertzen dizugu mea kulpari gabeko bekatu hori. Gerra baino latzagoa dau, gerra ondo kaburik gabea. Etzintugun bihotz bakarreko poeta nahi. Eskertzen dizkizugu herrak eta errakuntzak, gauzak aldrebez ikusteko adorea. Axularri kendu zenion hitz ederra, oilarite, eta zeuk eman zenion hatza, gorri. Eskertzen dizugu garaiz hil zinen Aresti, garaiz hil zinen Aresti lumazuritu baino lehen, bakarrik hil zinen Aresti, hil bakarrik.